Aton Rumba erango nuke rock talde bat dela, ez, orokorrean. Bueno, bere karakteristikak edo izan daitezke rock hitz horretatik zabaldu egiten dela, ez? Diskografian nik uste jorratu izan ditula estilo desberdinagoak, amerikana kutsuko kantuak, psikodelia, garajea. Orokorrean, Robert izan du da taldea eraman duena, ez? Eta, bueno, nik uste etapa desberdinak izan ditula, musikari desberdinak eduki ditulako, baina, bueno, beti mantendu du bere identitate seina hori. Euki zuen bolada bat, ia profesionalizatu ahal izan zela estatuko aldizkarietan arrakasta edo oihartzun potentea aukizulako, baina bueno, uste dut deziditu zutela, nahiago zutela bakoitzak bere lanekin mantendu eta bueno, taldea ere konpositiboki ere ez kondizionatu ez, eta bueno, hortan segitzen du taldeak eta gure martxan ez dugu horlako presiorik urtero edo bi urtero diska ateratzeko eta nik uste martxa horretan segituko dula taldeak. Positiboki indartsu jarraitzen du, bueno, kantuak uste dut nahiko mantendu dugula nivela edo eta arreglo mailan bilatu ditugu igual beste sonoridade batzuk, igual diska psikodelikoagoa da, aurreko diska punkagoa zen, punkiagoa, baina, bueno, orokorrean esentzia mantentzen dugu. Uste dut ez ditugula modak segitzen, hori da, ez dugu pentsatzen hau oneri gustatuko zaio, hau prentsari gustatuko zaio, hau generazio berriei gustatuko zaie. Ez dugu hortan pentsatzen, ez? Pentsatzen dugun egiten ari garena guri gustatzen zaigula eta gehiago da hori tripatik edo barrutik ateratzen zaiguna sobera buelta gehiegi eman gabe. Rocka niretzat zuzeneko musika da edo izan behar du disketan ongi isladatzen da, ez? Baina azkenean rock musika behar du izerdia, behar du publikoaren feedbacka, behar du zuzeneko energia hori benetazko bizia hartzeko, ez? Hogeita lau ordu bizi naizela musikari bezala, edo musika badut hogeita lau, orain alaba batekin bertze gauzatzuk egin behar ditut ere, baina bestela hogeita lau ordu dut musika buruan, eta bai, azkenean da bizitzeko modu bat eta estilo bat, eta bere alde on eta txarrekin, baina bai, bizitzeko modu bat.